arraunare aipatu beharko dugu. Zumaian arraunzaliak bagea, arrauna gustatzen zaigu, nahi beti gustatu zaintzait arrauna, udara iristen da, gure sentimentua, gure koloria. Baina ila 10 urte dira hori joan bizi naizela. Eta zuek ezin dezu imaginatu hor gauzak hartzen duen dimensioa. Dimensio, enfermedade dimensioa. Arraunak hartzen duna. Aste honetan gertatu zait anekdota bat, benetakoa da. Lagun bat, hori joko nahi lagun bat, Salamankan izan da. Andrea Jakin, Salamankan, da Segovian, da Kastillan. Eta Salamankan iristen aiziala esan zian, da esan nion, hor badek, La Casa de las Conchas izena duen bat, WhatsApp bidez jarri nion. Nik arrauna oroitu gabe, Casa de las Conchas ezauteztunentzat da, etxe bat, fatxadan kontxa edo eskolazko dauzkana, batzuk dauzkana. Eta nubait iritsi izan, hori jotarau Salamankara, ikusi zuen etxia, eta erantzuntzia, motel, kontxa asko zeskala, hori jok kontxa gehiago zeskak, fatxada horrek baino, erantzuntzia. Pentsa nolakoa dian. Bueno, Jon, zu klase hortako hori jotar esageratu batzea. Eta zu maialen ni bezalako zu maiar sufritu bat. Izan Euskal Herria zein izan erbeste, hori jotarrak lasai ibili gaitezke, gu kontxak badauzkagu nahi ditugun beste. Zuek zuen lapekin konforma zaitezte, zuek zuen lapekin konforma zaitezte. Ez zaitela arrotu horren beste tira, lapa bila ezkara joaten urrutira, erbeste aipatu duzu begira, zuen kontxa guztiak kanpokuak dira, zuen kontxa guztiak kanpokuak dira. Kontxa bandera ez da guretzat urruna, nun nahi joan da ere beti txapelduna, bat omen daukagu lapurtu genduna. Hori da gusto gehien ematen diguna, hori da gusto gehien ematen diguna. Ta lapurtzen dezute urtero, alere arrotzerik etzazu espero, gauza denak kontuan guk hartu ezkero, mutilek 24 neskek 0, mutilek 24 neskek 0. Horrerez daukagu batere galtzeko, nesketan ez gabiltza oraindik trantzeko, ta azken estrategia Zumaiar antzeko, apaizabi altzia guen gainatzeko, apaizabi altzia guen gainatzeko. Ona etorri zineten apaizaren bila, ta gainera ederra hautatu mutila, aizu izan zaitea pixka batu mila, zuek soilik zarete hijito kuadrilla, zuek soilik zarete hijito kuadrilla. Betiko txorakeian asia tentatzen,
orain paiasuak hasi dira saltzen, eske gauza bat ez dut bate aguantatzen. Orioko umiak telmodeun kantatzen, Orioko umiak telmodeun kantatzen. Ta horrek sortzen dizu nahikoa endredu, ba horretaz benetaz aiarro gaudegu, Zumaia izango da arraunan eredu, urrengo urteko korta kontratatu dugu, urrengo urteko korta